Arratsaldeon, ongi etorriak Hamaika Telebistara, gaurkoan ere elkarrizketaren tartea irekiko dugu eta horretarako Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politikako sailburua daukagu gurekin, Bingen Zupiria. Ongi etorri Zupiria jauna. Arratsaldeon, eskerrik asko. Bueno, legegintzaldiaren azken txanpan sartuta gaude, 2016-2020 legegintzaldi hontan, zure arduratik, sailburu ikuspegitik, zein izan liteke kultura eta hizkuntza politikari dagokionean egin liteken balantzea? Bueno, broma egiten uzten badidazu, Bai, noski. sasoi honetan balantzeak egitea debekatuta daukagu, hauteskundeak egituta daudelako. Nahiago nuke beste gutaz zer esaten duten, edo gure sortzaileek bizi dugun momentuaz esaten duten arrazotzea, ez? Espainian urtero egiten den ikerketa batek esaten du Euskal Autonomia Erkidegoaren eta Bilbo eta Donostia hirien eskaintza kulturala azpimarragarria dela eta estatuko lehen postuetan dagoela bere kalitateagatik eta bere berrikuntza gaitasunagatik. Uste dut hori datu badala, ze beste batzuekin konparazioan jartzen gaitu, ez? Gero, uste dut gure kultura erakunde garrantzitsuak oso momentu indartsuan daudela, bai Guggenheim, bai Bellas Artes, bai Artium, espero dut Txili Alikuk ere bide hori hartzea, Euskadiko Orkestra Sinfonikoa edo Bilbokoa, ezta? Eta gero, bueno, ikusten dut ez, nabari da, aktibidade handia dagoela, bai antzerkiaren arloan, bai ikusentzunezkoen arloan, baita literaturaren arloan ere, naiz eta irakurketa maila kapalagoak izan. Eta gero, herritar asko dago kulturekintzetan parte hartzen duena, edo kulturekitzen protagonista dena, tailer ezberdinen bitartez, abesbatzen bitartez, elkarteen bitartez. Orduan uste dut horrek ematen duela, bueno, bizi dugun momentuaren argazki bat. Eta hizkuntza politikari dagokionez, bueno, helburu bat eta nagusia da euskararen mundu hori gero eta handiagoa izatea, eta horretarako hiztun berriak behar dira. Hiztun horietatik gehienak hezkuntza sistemaren bitartez datoz, baina helduen eta nagusien euskalduntzean ere ahalegin handiak egiten dira eta pertsona asko dira beren burua aurkezten dutenak eta ikastegietara eta ikasturtetara joaten direnak ikasketak egitera. Eta horiei bide hori errazteko lortu da agintaldi honen bukaeran B2 mailara bitarteko euskarazko ikasketak doakoak izatera, asistentzia egoki bat daukanarentzat eta mailak gainditzen dituenarentzat. Norbait ere, itoen aroa izan da, batetik efemeridei dagokionean, bai euskaltzaindiak, bai eusko ikaskuntzak euren mendeurrenak ospatu dituztelako, bueno, fenomeno mainstream bilakatu diren fenomenoak, handia filmarekin gertatutakoa, sariak literatura lorrean, Bernardo Atxaga jasotakoa, Eider Rodriguezek, berri txarraken fenomenoaren aroa izan da, eta nolabait korrikaren 2 edizio arrakastatsu, Euskaraldia, nolabait ere itoen garaia ere izan da. Bai, eta nik uste dut ito horiek adierazten dituztela gure kultura eta hizkuntzaren arloan berriak diren gauzak, ez? Bat, eta hau azpimarragarria da, inoiz gertatu ez delako, 50 urte inguruko aldi bat egonda, non gure sortzaileek eta gure herri ekimenek eta erakundeek aukera izan duten etenik gabeko lana egiteko. Gaur egun dauzkagun idazle esan dezagun aita pontekotzat hartzen ditugun idazle horiek 70 urteren bueltan dauzkate. Ia 50 urte daramatzate idazten, ofizio luze bat daukate, sorkuntza aberatsa dute, eta gainera beraiek baino gazteagoak diren idazleekin bizi dira eta haiekin harremantzen dira, ez? Hau gertatzen ari zaigu literaturaren arloan, zinearen arloan, artearen arloan, musikaren arloan, hori berria da, eta horrek aberastasuna handia ekarri dut, hori uste dut badala ito garrantzitsu bat, ez? Eta dago nola baite, diferentzia, euskaltzaindiaren 100 urteko bide horrekin lotuta, edo eusko ikaskuntzaren arekin, ez da? Badira, edo aipatu dituzu korrikak, ez? Korrikak ere aikaren eskutik etorri dira, eta aikak ere, ia baditu 50 urte. Orduan, uste dut bizi dugun momentuaren ezaugarrietako badala, jende askoren, belaunaldi askoren urtetako lanak ekarri gaitu dena, eta bere indargune eta gune guztiekin, hori da bizi dugun momentua. Txanponak 2 alde ditu, ez, era berean, kultur sektoreak, gainera adierazpide ezberdinetan, nolabait paradigma aldaketa bati ekiten dio, eta horrek ere bere ajeak sortze dizkio gurea bezalako kultura batik. Bai, dudari gabe.
Ez dakit oso interesgarria iruditu zait jakinen azkeneko alea, ez da? 2019 urtearen balantzea egiten duena, neurri handi batean, 2018koaren oso antzekoa da, ez? Eta, bueno, bertan idazten dutenek, adierazten dute alako, bueno, satisfakzio bat edo poz bat kulturak bizi duen momentuarekin. Esan dezagun kulturaren modurik ja tradizionalenak esan dezakegu, baina, bueno, hor utzuneak ere eta erronkak ere ikusten dira, ez da? Bueno, erronka bat badago literaturaren eta irakurtzaletasunaren munduan, ez? Eta uste dut gure sortzaileak ere oso kostiente direla horretaz. Adibidez, azken aldi honetan izan diren elkarrizketetan eta aipamenetan bi aipatzeagatik gogoan daukat Bernardo Atxagak Argian egindako elkarrizketa batean esaten duena, ezta? Bueno, kostiente izan beharko genukela gure egoeraz, ez dela mundukorik txarrena, gurea baino hizkuntza handiagoak egoera okerragoan daudela asko eta asko. Berak erronka bat ipintzen digu, ez? Esaten du, 5.000 irakurle konprometitu beharko genituzke eta horrek beste munta bat emango lioke gure literaturari, ez? Bueno, gaur badago erronka bat. Edo Angel Ertxundik itzuli zuzu begiak liburuaren aurkezpen ekitaldietan ere esan du, igual deskuidatuta daukagula publikoari begira itzulpen produktuen importantzia, ezta? Eta horrek eukilezaken eragina literatura sorkuntzan eta literaturaren irakurtzaletasunean. Eta gero gainean daukagun erronkarik handiena da dudarik gabe mundu digitalak ezartzen diguna, ez? Errevoluzio bat edo tsunami bat gertatzen ari da, gainera belaunaldien arteko hausketa bat edo apurketa bat ere gertatzen ari da, kultura konsumitzeko edo entretenimenturako modu berriak etorri dira, eta horiei aurre egitea, kosta egingo zaigu, baina dudarik gabe erronka bat ezartzen digute. Bai, berela alduko diogu horri, aipatu duzu, Angel Ertxundik mai gainean jarritako elementu hori, itzulpenena, badago ere, eta izan da afera bat tarte honetan ere, bikoizleen auzia, nolabait produktuak euskarara ekartzearen beharra. Bai, bueno, arlo batzuetan egiten da. Adibidez, aurren arloan beti egin da eta orain ere egiten da. Eta beste arlo batzuetan, ikus-entzunezkoak sortzen dituztenak lehenetsi dute euskarazko edukiak sortzea, bai telebistan eta bai zinearen munduan, ez? Bueno, hori ere uste dut aukera badala. Ez dakit lanetarako ematen digun, eta orduan uste dut oso importantea dela lehentasunak ezartzea eta lehentasuna heltzea. Bai, mundu digitala aipatu duzu, eta elkarrizketaren inguruan ari garela ere, berriki Euskadi Irratian Edabiden Behatokiko Libe Mimentzak aipatzen sarri, garena baino txikiagoak ere egiten garela, eta zentzu horretan murgilduta gaude, aipatutako paradigma aldaketa horretan, eta gure etxeko eta smartphonearekin, Netflix, HBO, Amazon Prime, e-bookak eta bestelako aukera ugari ditugu, gaina lehen mailakoak eta eskura. Horren aurrean, euskarazko produkzio batzuk bere lekua egin dute, baina oraindik ere izebergaren punta oso txikia dira. Eta plataforma horiek edo konsumo ohitura horiek gero eta nabarmenagoak izango dira, eta zentzu horretan badago hor erronka ikaragarri bat, filmin adibidez sortu da, baina badago erronka ikaragarri bat euskarazko produktuak eta ekoizpenak sortzearekin batera, eta baita ere ohitura berri horiek dituzten belaunaldiko gazteei ere engantzatzeko. Bernardo Atxagak Argiako elkarrizketa horretan esaten du ez genukela horrein bestetan erabili beharko txiki adjetiboa gure buruaz hitz egiten dugunean. Daukagun neurria daukagu, baina berak uste du badaudela hizkuntza batzuk gure baino hiztun gehiago edukita egoera okerragoan daudenak, ezta? Gure neurrian, handia edo txikia izan, nik uste dut argi dago gauza batzutarako ez garela interesanteak. Mundu mailan momentu honetan modan dauden edukien plataforma nagusi horientzat txikiagi gara. Eta ez gara komertzialki interesgarriak. Guregatik ez dute zer egingo. Orduan, nik uste dut horrek danoi esartzen digula lehentasunak ezartzeko premia. Ez dakit, lehen esan dut eta berriro esatera noa, danetarako ematen dugun. Agian, berezia egin behar dugut, aukeratu eta gure lehentasunak ezarri. Nik uste dut, gure lehentasunatako batek izan behar du edukiak sortzea. Gero eramango ditugu aldantokietara, baina ez baditugu euskarazko edukiak sortzen edo euskal edukiak sortzen, horiek ez dira inon ikusiko. Orduan uste dut hori lehentasun badela. Gero uste dut, mundu digital honetan, gazteek gero eta gehiago tresna digitalak erabiltzen dituzte danetarako,
behar dituzte elementu referentzialak. Uste dut Wikipedia badela bat, eta uste dut hor euskarak baduela toki duin bat. Uste dut mundu horretan seguruna YouTubek ere garrantzia handia duela, eta agian pentsatu beharko genuke danok gure edukiak nola mugitzen ditugun YouTubeen eta beste sareetan, eta lehentasunak ezarrita pizkana pausoak ematen joan. Nolabait gure buruarentzat ere erakargarri izan. Batez ere, behar dugunara, sortzen ditugun eduki horiek erakargarriak izatea, eta guri zerbitzu bat ematea. Hau ez da eskubide kontu bat, da zer bilatzen dugun, zer behar dugun, da zer aurkitzen dugun. Bai, Euskarari dagokionean, Euskaraldiaren lehendabiziko edizioa burutu zen, eta bigarrena martxan dago. Bai, bigarrenerako lantaldeak sortzen ari dira, eta ariketa bat egiten ari da. Kuriosoa da, nik uste dut oso mugimendu serioa dagoela Euskaraldiaren inguruan, eta uste dut bai erakundeek eta bai euskaltzale taldeek seriotasunez hartu duten ekimen badela, ez? Eta uste dut horri esker Euskaraldia adibidez kapaz izango dela hauteskunde aurreko batxe hau pasatzeko eta horretatik libre geratzeko eta beharraitzeko dauzkan balio guztiak eta jendeak ikusten dizkion onura guztiak mantentzen. Orduan, Euskaraldiak planteatzen digu danoi euskarak duen erronketako bat, edo euskaliztunok daukagun erronketako bat, da erabilerarena eta erabilera sozialarena, ezta? Lehenengo aldiaren emaitzak egokiak izan ziren, eta horrek bermatu du bigarren aldi hau ere, edo bigarren ekinaldi hau ere, modu egokian antolatzea, eta horretan gabiltza, ezta? Baita, kasundan, entitateak jarri dira fokoan. Entitateak baino gehiago ariguneak. Osea, kontua da, identifikatzea ongi, Kike Amunarrizek erabiltzen duen espresio bat esan da, edo erabilita, nun hitz egin daitekeen euskara modu eroso eta natural batean, ez? Eta identifikatzea toki horiek, eta toki horietara eramatea, norberaren alegina zaruntzago, giro bat sortzea, eta erabilera hori erraztea eta bermatzea. Bai, hor arrisku bat ere ematen da, eta giroa sortzen da, eta hainbat elementu positibo biderkatzen dira, baina agerikoa da ere, badela, nolabait, jende bat edo eremu batzutan, non txapa jartzen den, 12 egunetan, eta gero txapa armairura doa, eta euskara ere ez dela ekartzen lehen lerrora, eta oraindik ere, gure herrian badudela hainbat ekimen publiko, agerraldi, eta bestelako eremu, non euskara dan ekitaldiak agurtu, eta izteko tresna bat. Bai, danetatik dago. Euskaraldia etzan komunikazio konpaino bat, zan ariketa bat, eta gainera oso argi eduke genuen, bai Euskaltzaleen topaguneak eta bai hizkuntza politika sailordetzak aztertu egin behar genuela eta emaitzak neurtu behar genituela. Orduan, balorazio positibo bat egiten dugunean, egiten dugu emaitza batzuk dauzkagulako baloratzeko. Gero, egia da, daukagun gizartean bizi gara, gure gizartearen zati bat elebiduna da, gutxi gora bera 40%, autonomia erkidegori dagokionez, eta besteak ele bakarrak dira, gaztelaniaz bakarrik hitz egiten dut. Eta orduan, askotan, kosta egiten da erabilera handiagoa izatea. Baina uste dut, Euskaraldiaren lehenengo aldian apuntatu ziren 225.000 pertsona horiek adierazten dutela gogo bat eta konpromiso bat hizkuntzaren erabilerari bultzada bat emateko eta horrek balio handia daukala. Bai, zentzu horretan ere, aipatu behar da, inoizko ezagutzarik handiena dagoela, nahiz eta oraindik ere erabileraren erronka mahai gainean egon, eta bereziki ziurrenik fokalizatuta eremu eta esparru geografiko konkretu batzutan. Bai, hizkuntzaren erabilerak eskatzen ditu baldintza batzuk. Eskatzen du hizkuntza gaitasun bat. Hiztunak sentitu behar du eroso eta sentitu behar du gaituta euskara erabiltzeko, euskararen kasuan. Behar du norekin hitz egin, behar du alde horretatik ere ingurune sozial bat erabilera hori egiteko, eta ez lehenengoa eta ez bigarrena toki askotan ez dira gertatzen, naiz eta hizkuntzaren ezagutzan aurrera pausu nabarmenak eman ditugun, ezta? Horrek adierazten du zein dan bidea eta nun jarraitu behar dan ekiten eta bultzatzen. Hor bultzada hortan ere, administrazioaren baitan, izan ere, aurrera pausu, aipatu zela aurrera pausu handiak eman dira, baina oraindik ere, eremu ezberdinetan asimetria gertatzen da. Hau da, ez da berdina hezkuntzan edo ertzaintzan dagoen ezagutza, eta, zentzu horretan ere, aurrera begira ere urratsak eman beharko dira. Urrats horien artean, adibidez, planteatu daitezke enpresen baitako planetan sakontzea, esprienen bitartez edo bestelako neurriak hartzea?
Bueno, euskararen erabilerak duen erronkatako bat datozen urteetarako eremu sozioekonomikoan eragitea da. Eremu sozioekonomikoaren arlorik garrantzitsuena administrazioa bera da. Administrazioa da, Euskal Autonomia Erkidegoko administrazioa da enpresarik handiena, Autonomia Erkidegoan. Eta alde batetik administrazioa bera dago, eta gero daude erakunde publikoak, osakidetza izan leike, irakaskuntza sistema, edo espria aipatu duzu, ez? Orduan, administrazioek daukaten lehenengo lana da euskararen erabilera bermatzea administrazioen barruan. Hiztunen eskubideak errespetatuz. Herritarrek eskubidea dute, aukeratzen duten hizkuntzan harremana edukitzeko administrazioarekin, administrazioa behartuta dago hori ematera. Hori eguneko egunean gertatzen da, ez, oraindik ez. Aurrera pauso handiak eman dira, baina oraindik ez da beti gertatzen. Euskara lan hizkuntza da Euskal Administrazioetan, gero eta gehiago, baina oraindik oso gutxi. Orduan administrazioek daukagun, edo administrazioko arduradunek daukagun lehenengo eginkizuna da, baldintzak sortzea, euskararen erabilera benetako izan dadin administrazioetan, izan dadin benetan lan hizkuntza bat, dokumentuak eta barrak sortu daitezen euskeraz, eta eskaintzen dugun zerbitzu hori ere euskeraz eman dadin. Eta gero beste mundu bat izango litzake mundu pribatua, eta hor guk badugu zer esana, geure esku dagolako plangintza bat egitea, eta hori sektore ezberdinek onartu digute ardura hori, eta eskatu digute administrazioek egin dezagula, eta horretan dudari gabe, espreko arduradunen laguntza oso garrantzitsua izaten ari da, zuertatu da, esprin arduradun dauden personek, euskaldun izateaz gainera oso argi dutela, beraiek lan egin dezaketela euskararen erabilera areagotzeko eremu sozioekonomikoan. Beste esfera bat, edabideena da, eta zentzu horretan, legegintzaldi honetan, bestelako hartu emanak izan dira, Euskal Esparru Komunikatiboarekin, nolabait esaterren, eta horrek ekarri du ere, laguntza sistemari dagokionean, berrantolaketa bat, eta eredu berri bat, zertan datza? Bueno, ereduak lau zutabe nagusi dauzka, ez? Batetikan ekarri du erakunde ezberdinen artean erantzukizunak banatzea eta ardurak ere zehaztea, nori zer egitea dagokion. Eta hori izan da posible, Jaurlaritza eta hiru aldundien arteko akordio baten bitartez. Gero, arlo horrek ekarri du ondorio bezala, hedabide nazionalentzat esan dezagon planteatuta zegoen deialdi sistema eta laguntza sistema aldatzea, eta gutxieneko batzuk bermatzea, hedabide horiei. Ekarri du baita ere, euskaraz argitaratzen den hedabide bakarrari tratu berezi bat ematea, berriarekin egindako hitzarmen baten bitartez. Ekarri du baita ere, EITB-ren arloan diru laguntza publikoak handitzea eduki gehiago sortzeko aukera emanez EITB-ri, eta ekarri du baita ere, gaztelaniaz argitaratzen diren hedabideetan, euskarazko edukien sorrera eta edizioa eta publikazioa bultzatzeko neurriak hartzea. Guzti horrek, nolabait adierazten du herritarrek informazio euskaraz eta entretenimentu euskaraz jasotzeko duten eskubideari administraziotik eman behar zaion erantzunaren bide bat. Izan ere, etorkizunera begira ezinbestekoa da sektore indartsuago bat izatea. Eta sektore indartsuago horrek eskatzen ditu hiru gauza. Lehenengoa da, gutxieneko baliabide batzuk bermatuta egotea lan hori egiteko, bereziki euskeraz, hizkuntza, hiztunen komunitatearen neurriak baldintzatzen duelako baita ere gero horren arrera. Eskatzen du hartzaileak gustora egotea. Ez dugu gauza hundirik lortuko, naiz eta baliabideak bermatu, sortzen ditugun eduki horiek espaldi madira, gero ikusle, entzule eta irakurleen gustuko. Eta horren uste dut honek danoi planteatzen digula, erronka bezala egiten ditugun edukiak izatea kalitatezkoak, eta kalitatea ari naizean, ari naiz, termino ekonomikoetan izaten da bezala, alegia, ikusleen edo hartzailearen gogo betetasuna lortuko duten edukiak sortzea, eta gero, danoi plantatzen dugu beste erronka bat, eta da mundu digital batean bizi gara, gero eta gehiago, eta sortu eta dantzan ipini behar ditugu mundu digital horretan sortzen ditugun edukiak. Ze bestela ez dugu bermatuko honen iraupena. Gainera ere gertatzen den elementu bat, oraindik ere, nolait esaterren txip mentalak ere oraindik prentsa eremu batetara begira daudelako oraindik ere. Batzuk bai. Kontsumoek adierazten dutena da informazioa bilatzerakoan, jenderik gehienak oraindik ere telebistara biltzen duela, urruti geratzen direla telebistatik irratia eta
egunkariak, paperezko egunkariak, eta indarra hartzen ari dela informazioa bilatzeko eta asimilatzeko edo jasotzeko tresna bezala soporte digitalak, ez da, euskarri digitalak. Hor etorkizunera begira eta gaurdaino ere traktore lana egin dezakena eta zuk ederki asko ezagutzen duzun etxea da, EITB, oraindik ere, legebiltzarrean erreformaren inguruko eztabaida mahai gainean dago, eta hor pendiente geratzen den elementu bat, traktore lana egin dezakeen etxea delako. Bueno, ia lau urte hauek balio izan dute Eusko Legebiltzarrean ponentzia baten bitartez EITB-ri buruzko gogoeta bat egiteko. Eta balio izan dute, gogoeta honen inguruan, balio izan dute urte hauek baita ere, gizarte ere galdetzeko zer pentsatzen duen EITB-ri buruz. EITB-ri buruz danok hitz egiten dugu asko, baina uste dut konversazioetan askotan bazterrean uzten dugula herritarrek EITB-ri buruz pentsatzen dutena. Ponentziarako egindako lanetan hainbat inkesta egin dira. Uste dut ez dela egongo beste edabide bat horren beste iritzi eskatu dituena eta bildu dituena. Eta nik esango nuke ezagutzen ditudan neurrian egin diren lan ezberdinak euskal gizartearen oniritzia duela EITBek. Orduan, badaude eginkizun batzuk pendiente geratu direnak hurrengo aldi baterako, ez dakit legebiltzarrek egingo dituen edo gobernuak egin beharko dituen, baina uste dut batzuk eta besteek ez luketela astu beharko gizarteak adierazten duen oniritzi hori EITBek zer izan behar duen erabakitzerakoan. Baina kezka dago bereziki ETB batek irratietan ez da ematen, izan dako emandia aldaketak eta parrillari daukionen, eta aleginak, baina nolabait traktore lan hori egiteko ez izatea, ez jasotzea herritarren babes hori? Bueno, herritarrek ez diote hori. Nik uste dut hori, EITB-ri buruz hitz egiten duten beste batzuk diotela, herritarrek ez diote hori. Gaur, egun, euskarazko ikusentzunezko produkzioak daukan fabrikarik importantena EITB da. Beretzat sortzen dituen edukiengatik eta beste batzuentzat sortzen dituenengatik. Euskadi Irratia EITB da. Euskadi Gaztea EITB da. ETB3 EITB da. ETB baten egiten diren eduki asko EITB dira. Hori hor dago. Eta eduki horiek EITBek sortzen ditu, eta horiek EITBek ipini behar ditu dantzan, ezta? Baina ez hori bakarrik. Handia egin bada, EITB-rengatik izan da. Eta errementaria egin da atzean artista batzuk daudelako, eta lan asko, talento handia ipini dutelako, baina gero hori diru zornitu behar da. Eta EITB-ren ekarpenei gabe, etzan posible izango handiaren finantziazioa burubiltzea edo errementarirena, edo beste pelikula batzuena, ez? Nik uste dut hor, EITBek papel importante bat duela, onartze zaiona baina handiagoa. Gauza gehiago inditzakela, seguro, dudari gabe. Zer behar du horretarako, seguruna, diru gehiago eta erabaki batzuk. Hala ere, aipatutakoaren hildotik, etorkizunera begira, elkarlanak faktore multiplikatzailea dakar. Bueno, nik horrela ikusten dut EITB. Osea, bere baitan ere bai, ez? Ez dakit zergatikan azten degun Euskadi Irratia EITB dela eta Gaztea EITB dela. Osea, dana da EITB. Eta onarpen handia daukate. Eta onarpen handia daukate. Eta ETB bateko saio jakin batzuk ere onarpen handia daukate. Batzuk audientziaren ikuspegitik eta beste batzuk irudi pertsibituaren ikuspegitik, ezta? Eta, bueno, uste dut galdera egiten didazunean, esan nahi duzula, badaudela beste aktore batzuk ere, EITB-ren inguruan mugitu lehizkenak eta onura zabalagoa egin lehikela, uste dut adierazen nahi duzula, seguruna ikusi izan delako, jorratu beharreko bide bada. Eta beste aspektu bat, elkarrezketaren azken txampan, Euskal Kirol Selekzioen ofizialtasuna urratsak ezberdinak eman dira, azkeneko urteetan, eta zentzu horretan aurrera begira ere jorratuko den hildoa da? Bueno, guk jakinarazi diegu Kirol Federazio guztiei Jaurlaritzaren babesa izango dutela nazioarteko onespen horren bila ematen dituzten pausuetan. Baina, lehenengo eta behin behar da, federazio bakoitzak bere erabakiak hartzea. Egin da azterketa bat, zeintzuk izan dizken aukerare gehien dauzkaten federazioak onespen hori lortzeko. Horien artetik batzuk erabaki dute pausua ematea, batzuk lortu dute, eta beste batzuk, ikusiko dugu, lortzeko bidean daude. Kirol jakin batzuetan, ez dakit adibidez, herri kiroletan, edo kaiak surfen lortuta dago, onespen hori. Onespen horren bila dabiltza, badibidez, halterofilia, boxeoak ere lortu du, surfa,
eta uste dut alegin berezi bat egin beharko genukela danok euskal pilotaren inguruan, ze benetan baldin badago nazioarteko onespena behar duen kirol bat uste dut hori euskal pilota dela. Nahi berezi bat ere egon badago txapelketa propio bat sortzeko. Badago nahi berezi bat txapelketa propio bat lortzeko eta nazioarteko onespen bat lortzeko. Ia lortu dezakegun. Pilota aipatu dugu, gugan bere biziko pasioa sortzen duen kirola, baina ezinbestean futbola aipatu behar. Futbol Federazioko Asanbladak onartu egin zuen, ofizialtasunerako bidea egitea, oraindik ere erregistratu egin behar da, baina horrekin batera uda hontan Eurokopa Bilbon lehiatuko da, Espainiako selekzioak 3 partia jokatuko ditu Samesen, aurretik ikusiko aldugu Euskal Selekzioaren partidaren bat? Bueno, badaude ekimen batzuk eta badaude aktore pribatu batzuk alegin hori lantzen ari direnak. Eta aukerarik balego guk prestutasun oso daukagu hori babesteko eta bultzatzeko. Oda, begionez ikusten dira ekimen horiek. Bai. Ba, ikusiko dugu, ia maiatza bukaeran edo ekaina hasieran Euskal Selekzioak partidaren bat jokatzen duen Bilbon edo Donostin, bitartean, mila esker, Zupiria jauna. Eskerrak zuei eta Gabon ikuslei. Bai, eta esan bezala, ikusentzulei, aktualidade guztia, gurean gaur albistegi zerbitzuetan, eta gakoak saioan izango duzuela, eta nola ez, amaika.eus eta Amaika Telebistaren Twitter, Facebook, YouTube eta Instagrameko profiletan gure partetik besterik ez, eta mila esker.